Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Mikel Navarro gurekin dago. Kaixo Mikel, zer moduz? Kaixo, oso ongi. Bueno, gaurkoan Miguel Indurain fundaziotik zatoz, ezta? Hoxe, ni komunikazio teknikarian naiz, hainbat proiektu ditugu eta bueno, azkena Aneto proiektua izan da, emaitza zoragarriak izan ditugu eta bueno, pues ona kontatzera gatoz. Eta ezakienaren dako, konta iguzu pixkat, zertan datza Miguel Indurain fundazioak? Bueno, sortu ginen 2098an, bueno, Miguel Indurain erretiratu zenean, berak nahi zuelako pues, kirol nafarrari laguntzea, hainbat modutan eta batez ere gaizki esandako kirol txikiei eta bueno, pues, kirol txiki horietan parte hartzen duten kirolariei. Agian horren beste babes ez duten horiei, ez? Bera txirrindularia izan da, pues, bazekien eta badaki pues, ze beharrak eta zailtasunak aurkitzen dituzten kirolari hauek. Orduan handik hasi ginen, batez ere diru laguntza eskaintzen, eta gaur egun, pues, 2020 urte honetan, pues, gure eskaintza eta laguntza zabalagoa da, saiatzen gara arlo guztietara iristen, kirolariaren arlo guztietara iristen, bai bizitzetakoak, bai kiroletakoak, adibidez pues, laguntzen diegu pues, aita eta ama direnean, pues, hainbat gastu aurpegiratzen, kirol psikologia proiektua jarri dugu martxan laguntzeko psikologikoki, batez ere pues, pandemia honetan pues, behar hori zutelako ere bai kirolariek. Orduan, pues, eguneroko kontua da eta batez ere saiatzen gara kirolariei entzuten, aber nola aldatzen diren haien beharrak laguntzeko aurpegiratzen eta pues, haien bizitzako arlo guztietan pues, rendimendu handikoak izateko. Pues, bai haien lanetan, bai haien ikasketetan eta etxean nola ez. Aipatu duzu fundazioak hainbat helburu barne biltzen dituela, imaginatzen dut horren atzean pertsona bat baino gehiago egongo zaretela, ezta? Bueno, egia esan asko gara. Asko gara esan nahi dut, guretzat babesleak, eragileak denak gure taldekideak dira. Baina estrukturan edo pues, gutxi gara, esen azken finean funtsa gehienak saiatzen gara ematen diru laguntzen bidez, edo kirolariei zuzenean, edo proiektuen bidez. Osea, gastatu nahi dugun diru publikoa da kirolariei laguntzeko. Esan nahi dut, estruktura xume, baino erabilgarria da, erakargarria da ere bai, praktikoa. Esan nahi dut, guk badugu Miguel Indurain ohorezko presidentea dena, gero badugu patronatua, bere garaian sortu zituzten eragileak, Kamara Navarra, Kirol Federazioak, besteak beste, eta gero badugu betearazle batzordea, erabakiak hartzen dituena, eta Nafarroako Kirolaren Institutuan sartuta dagoena. Aipatu duzulen laguntza psikologikoa eskintzen ari zaretela, imaginatzen dut gibelean psikologoak egongo direla edo hortara dedikatzen diren profesionalak. Bai, guk atera genuen zerbitzu honen deialdia lehiaketara, eta irabazizun iaz Nafarroako psikologia kolegioa. Eskolak, bai, irabazizun. Orduan, haien psikologoek eskaintzen dute edo ematen dituzte saio hauek kirolariei. Gutxi gora bera, gaur egun zenbat erabiltzaile daude zuen fundazioaren barruan? Bueno, erabiltzaileak kontuan izan da, kirolaz hitz egiten ari garela, pues, esan dezakegu 52 federazioak hor daudela, eta pues, guztira adibidez guk gutxi gora bera kalkulatzen ditugu 200 kirolari ingururi laguntzen diogula. Normalean kirolari hauek profesionalak dira? Ez, batez ere saiatzen gara laguntzen pues, errekurtso gutxi dituztenei. Esan nahi dut, adibidez gure beken programan badugu klausula bat esaten duena, segun haien urteko ingresoen arabera jaso dezaketela bekak edo ez. Imaginatzen dut kirolean, pixkat errealitatea ezagutzen dugunek edo,
ikusten den bezala, kirol batzuk edukiko dute diru laguntza ikaragarria handia eta beste batzuk oso txikia, ez da? Horixe, segun federazioak, segun federazio bakoitzaren modalitateak, errealitate ezberdinak dituzte eta batez ere ikusten ari gara pandemia garai honetan beharrak ezberdinak direla, orduan saiatzen gara programa ezberdinen bidez laguntzen zuzenean. Esan nahi dut, orain duela gutxi aurrera atera genuen borrokaldi modalitaterako programa bat, arrakasta handia izan zuen eta gaur egun baditu hainbat kirolari arrakastatsuak modalitate honetan. Orain duela gutxi ere eta urtero laguntzen diogu pistako txirrindularitzari eta azken Espainiako txapelketetan emaitza superonak izan zituzten. Hori da gure harrotasuna, postasuna, bai emaitzak lortzea, bai ikustea nola haien bizitzetan jarraitzen dute maila berdina ematen, ez dituzte alde batera uzten ikasketak, ez da lana, hor da gure funtzioa eta harrotzen gaituena. Imaginatzen du telebistak eragina izango duela eta kirol jarduera hauetara hurbiltzen diren gazteak gutxiago izango direla. Hurbiltzen direnean, normalean, gibelean zer dago? Zergatik hurbiltzen dira agian futbola ez den edo pilota ez den bertze kirol hauetara? Hori da guztiok pentsatu behar duguna, eragile guztiok pentsatu behar duguna. Guk Nafarroako gobernuan, antziozen ere, kirolaren institutuan oso kezkatuta gaude agerian jartzeko beste modalitateak eta gero txiki edo gazte bakoitzak hauta dezan bere kirola, baina guztioi edo eragile guztiontzat bezain garrantzitsuak izan behar dira. Azken finean guk sustatu nahi duguna da gizarte osasuntsua eta horretarako kirola oso garrantzitsua da, erabat funtsezkoa. Orduan guk birpentsatu behar ditugu ze gauzak egiten ari garen ongi eta gaizki eta horregatik adibidez garai honetan Nafarroako Kirolaren Institutuak martxan jarri du partiduak emateko proiektu bat telebistetan, iaz kontatu genuen Salva telebistarekin, aurten espero dugu ere bai, eta gure asmoa da ahalik eta diziplina gehienak erakustea. Askotan esaten da kirola maskulinizatua dagoela edo gizonezkoen kirolari ematen zaiola batez ere arreta. Genero perspektiba hori ere lantzen saiatzen zarete fundazioaren barruan? Adibidez fundazioan badugu ibilbide bat, aditugu gure ibilbideak izen batekin eta da kirolaren gailurrera. Eta arlo batean dugu emakumea eta kirola ibilbidea, hor ditugu gure taldeak sustatzeko proiektu politon bat, hain zuzen ere eskubaloian, zelaiko futbolean eta saskibaloian, hor ditugu hainbat eragile, batez ere diziplina hauetako federazioen bidez eta haien kluben bidez, lortu dugu talde erreferenteak izatea 3 kiroletan, Oses Konstrukzion Ardoiza eskibaloian, Gurpea Betionak eskubaloian eta futbolean Osasuna, eta haien atzean lan egiten ari gara talde hauek haien estatu mailako liga nagusienetara iristeko. Momentuz ongi dabiltza guztiak, baina modu berean arrobiari begiratzen diogu. Zergatik zaindu behar ditugu, bai erreferenteak izateko eta bai arrobia jarraitzeko kirola egiten eta ilusioak izaten, baita errekurtsoak ere. Beti esaten da kirola egiteak orekatzen duela pertsona, ez? Edo on egiten diola pertsonari, baina gaur egun pandemia egoeran oraindik eta gehiago, ez da? Kirola oso garrantzitsua izan da, adituen arabera, guk kirolaren azterlan ikerketa eta medikuntzako zentroan horrela egiaztatu dugu. Gure medikuek diote adibidez itxialdian pauso gutxiago eman ditugula, eta hori segureski ondorioa izaten ari dela momentu honetan gure osasunean,
eta beste aldetik kirola izan dela tresna garrantzitsua psikologikoki osasunean mantentzeko, sasoian mantentzeko. Kirola egiten duenak badaki zer erakartzen du nahi duguna, korrika egiteak, futbola egiteak edo eskubaloia jokatzeak erakartzen diguna psikologikoki eta fisikoki. Orduan, momentu honetan, saiatzen ari gara entzuten nola sentitzen diren eragile ezberdinak, federazioetatik kirolarietara, behar berdinak edo berriak identifikatzeko eta laguntzeko aurpegiratzen. Aurten COVID-a dela eta eskolaz kanpoko jarduera asko eten egin dira, eta horietako asko kirolarekin lotuak daude. Ze irakurketa egiten duzu egoera honen aurrean? Pena ematen digu, baina beste aldetik badakigu pandemia momentu honetan guztiok esfortzuak egin behar ditugula. Hor daude espertuak Nafarroako Kirolari Institutuan lan egiten pentsatzeko edo aztertzeko zen modutan kirol praktika segurua, segurtasunez zabaltzeko, eta foru aginduen bidez saiatzen ari dira pixka bat kirola sustatzen, baina argi eta garbi dago super zaila dela, osasun departamentutik esaten digute kontuz ibiltzeko eta eragile ezberdinei kontzientziatzeko bai kirola egin behar dugula, baina modu segur batean. Agian orain autonomoagoak diren kiroloiek erreixagoak dira aurrera eramateko, ezta? Bai, baina beste aldetik taldeetan bizi dena galtzen da. Orduan bilatu behar da puntu erdi hori ez galtzeko disiplina guztiek dituzten onurak. Poliki imaginatzen dut ari zaretela neurria hartzen, ez dela errexa izango. Eta batez ere esanguratsua eta aipagarria da bai kirolariek, bai klubek, bai federazioek egiten ari diren esfortzuak, nola egokitzen ari diren legeei, nola aldatzen ari diren entrenamenduak txikiek goza ditzaten haien kirolak, eta batez ere familiak ere hor daudela eta ikastetxeak, esaten genuen moduan gizarte eragile guztiak nola lan egiten ari dira kirola jarraitzeko egiten. Batez ere eskola hor giltzarri izango da, ezta? Azkenean eskolaren bitartez jasoko dute asko kirolerako joera hori. Bai, baina kontuan izan behar dugu hezkuntzan ere momentu zailak pairatzen ari direla. Azkenean kurrikuluma zaindu behar dute, jarduera fisikoa ere bai, protokoloek oztopo handia jartzen dituzte, beharrak direnak ere bai, baina zailtasun handiak aurkitzen dituzte eragile guztiek, bai ikasleek, bai zuzendaritzek, eta esan dugun moduan denbora zaila den arren, edo garai zaila den arren, nik uste eragile batzuek lan handia egiten ari dutela, eta nik uste sasoian aterako garela pandemia honetatik. Ez dakit aukera izan duzun medikuekin eta profesionalekin gai honen inguruan mintzatzeko, baina asko esaten dute musukoa erabili ondotik arnasteko arazoak edo nabaritzen dutela haien kapazitatea pixka gutxitu egin dela. Ez dakit kirolariek alako kexaren bat edo kezkaren bat adierazi dizueten? Guri esaten digute esfortzu handiko aktibitateetan bai nabaritzen dela eta agian etorkizunean kaltegarria izan daitekela musukoaren erabilpena, baina egia esan beste eragile batzuek esaten digute moldatzen ari direla musukoarekin. Adibidez, eskubaloian, talde desente jokatzen ari dira musukoarekin, moldatzen dira, pistako futbolean ere bai,
Eta, bueno, barneko instalazioak izan da, haiek dituzte zailtasun handiagoak, zen ez dago airetzea balik, orduan, eta haiek moldatzen ari dira, orduan, bai, pues bueno, engorrosoa izan daiteke musukoa erabiltzea, ni lehena naiz sufritzen duena korrika egitera ateratzen naizenean musukoarekin, pues bai, deserosoa da. Baina beste aldetik zaintzen gara eta besteak zaintzen ditugu. Orduan, balore eman behar diogu musukoaren erabilpenari, zen osasun departamentutik esaten digute, hobetzen ari garen datuak ere, esfortzu hauei esker direla. Kontaktuko kirolak dira asko, batez ere taldean direnak. Kasu horretan, jokalariek ere beldurra apurren bat sentituko dute, ezta? Halako hurbiltasuna edo edukitzean jokatzerako orduan. Nik esango nuke beldurra ez impotentzia. Zen, argi dago kontaktuaren bidez birusa zabaltzen dela, eta haien disiplinek kontaktua erabiltzen dutela. Orduan, haientzat oso zaila izaten ari da entrenamenduak egokitzea. Badakigu eta ulertzen ditugu haien beharrak, zailtasunak eta frustrazioa, baina nik uste hemendik gutxira egoera gaindituko dugula edo hasiko garela gainditzen beste moduan eta haien momentua aurkituko dutela. Zaila da, zen azken finean eta ulertzen ditugu, borrokalarien keskak. Zen, zuk maite baldin baduzu judoa, borroka olimpikoa, karatea, disiplina guztietan ez dago modalitate bat pumsae bezala eta ekondon adibidez, koreografiak direnak, arte martxanen koreografiak direnak eta disiplina hauen bidez zu jarraitu alduzula kirola egiten eta ekondo praktikatzen. Borrokaldian adibidez ez dago modalitate hori koreografiarena. Orduan, zaila da haientzat batxutan eta frustrantea zen bai korrika ateratzera edo koreografia batzuk praktika ditzaketelako, baina ez da gauza berdina bata bestearen kontra borrokatzea bezala. Ulertzen ditugu, entzuten ditugu, baina badakigu haientzat egoera zaila dela, hala eta guztiz ere badakigu egokitzen ari direla eta erabat txalogarria da lan egiten ari direna tokietan adibidez Nafarroko Borrokaldia Federazioan, Judo Federazioan, Taekwondo Federazioan, Karate Federazioan eta haien klubetan. Zeren, pandemia honetan ikasiko duguna edo ikasten ari garena segurazki balio handia izango duela etorkizunean guztiontzat. Ekonomikoki parte hartzen duten enpresa pribaturik ero badago zuenean? Bai, hor daude babesleak eta federazioei eta klubei nola ez pandemia honek eragin handia egin dio zentsu honetan, babesle batzuk galtzen ari dira, beste batzuk ez eta konfiantza mantentzen dute, baina kontuan izan behar dugu enpresek ere sufritzen dutela pandemia, haiek ez dituzte diru laguntza nahikorik eta saiatzen ari gara ere kanpainak sortzen mantentzeko babesleak eta mantentzeko kirolaren aldeko apostu hau ere, bai, enpresek egiten duten apostu hori. Badakigu zaila dela, baina abantai fiskalak ditu hemen Nafarroan babeslea izatearenak, orduan, hor daude, sustatu behar ditu abantai fiskal horiek nik uste jarraitzeko izaten gure enpresen laguntzak kirolarloan. Orduan, erronka polita dugu ere zentsu honetan babesleekin. Erronka aipatu duzula, ANEFO erronka ere bai entzun dugu hortik dabilela, lanean zabiltzatela hortan, konta iguzu pixkat zer den? Bai, ANETO proiektua sortu zen 2017an, eta asmoa zen eta asmoa izan da, obesitatearen kontra lan egitea eskolan batez ere. Orduan mugaz gaindiko proiektua izan da,
Pirineo Atlantikoekin lan egin dugu, eta guztira berrogeita hamar zentrotako 1000 ikaslerekin lan egin dugu, haien ikastetxetan, eta keinu xumerekin lortu dugu arrakasta handia. Bi taldetan banatzen genituen ikasleak, kontrol taldea eta esku hartze taldea, interbentzio taldea. Neurritzen genizkien hainbat parametro, fisikoki ikusteko nola garatzen zen proiektua, eta esku hartze taldean, interbentzio taldean, aldaketak sartu genituen. Aldaketa hauek izan ziren menuetan, astean behin egiten zuten ere jarduera fisiko, ordu bateko jarduera fisiko bat gehiago, gorputz heziketa apartez, eta formakuntza eskaini diegu eragile guztiei. Urteak pasa, 2019an hasi ginen neurritzen, nola zeuden txikiak, eta esan dugun moduan egiaztatu dugu keinu xume hauen bidez gure txikien osasuna eta jarduera fisikoa hobetzen dugula. Adibidez, larru azaleko tolesturen lodiera askoz gutxiago handitu zen esku hartze taldean, eta erresistentzia kardiobaskularra handitu zen. Hain zuzen ere 30%koa kontrol taldearen bikoitza. Orduan, neurri edo proiektu honen bidez zer jarri nahi izan dugu begibistan, eragile guztien laguntza behar dugula, loditasuna, obesitatea prebenitzeko, zen azken azterketen arabera, obesitate gutxiagoko eta osasun kardiobaskular hobeko ikasleak aukera gehiago dituela gaitasun kognitiboa eta autokonfidantza eskola errendimendu hobetzeko. Orduan, osasunari esker lortzen dugu txikiak autokonfidantza handiagoa izatea eta errendimendu akademikoa ere. Orduan, hainbat esparru batzen ditugu kirolari esker eta osasunari esker gure gazteriari laguntzeko. Imaginatzen dut proiektu hau ez zela batean sortu, abia puntua arazoa izango zela, ezta? Eta arazo bat ikusten zenuten edo duzue haur obesitate edo gizentasunarekin? Abia puntua zen azken azterketak eta egin zen Nafarroaren iparraldean eta Pirineo Atlantikoetan zen azken azterketen arabera haien txikien obesitate mailetatik gertu zeudelako. Orduan erabaki zen zentro horiek hautatzea eta han lan egitea, eta modu berean mugaz gaindiko proiektua izateko, Europako funtsak lortzeko, eta azkenian emaitzak eta materialak sortzeko etorkizunean beste tokietara eramateko. Bai Frantzian, bai Nafarroan, beste tokietan, zen ikusi dugunez, keinu xumeekin menuak aldatzen edo kontrolatzen, ez aldatzen batzutan, zen kontrolatzen eta aldaketa xumeak sartzea menuetan, elikagaiak edo bertako elikagaiak hautatzeko adibidez, eta jarduera fisikoa kontrolatzeko eta sustatzeko, lortu dugu esku hartze xume, baina nik uste kontrolatuari esker lortu dugu obesitatea prebenitzea eta gure txikien osasuna hobetzea. Orduan, gure asmoa da, berritxarrak taldea esaten duen moduan, ez dadila aria eten, eta eramatea beste tokietara eta beste eragileak animatzea parte hartzera. Proiektu honetan, ze adineko aurrekin aritu zarete lanean? 6-7 urte bitarteko txikiekin lan egin dugu, eta batez ere adin horretan
aldaketek pues, bueno, eragin handia dutelako haien osasunean. Orduan egiaztatu dugu, pues, haien elikadura eta jarduera fisikoa zainduz, pues, haien bizitza hobetzen dugula. Proiektua aurrera eramateko, imaginatzen dut zentroekin harremanetan jarri zinetela, nola egin zenuten zentroen aukeraketa? Polita izan zen bueno, lehen zabaldu genuelako deialdia, eta, bueno, pues, animatu zirelako zentru ikastetxe asko. Eta harrera eta jarrera superona aurkitu dugu, bai familien partez, bai ikastetxeen partez. Eta nahi izan duten guztiak hautatu ditu. Ez dira inor geratu kanpo. Gutxi gora bera, zenbat profesional egon dira datu hauek jaso, ikertzen? Guk Miguel Indurain Fundazioan medikuntza, kirolaren azterlan ikerketa eta medikuntzako zentroaren bidez izan genitun 3 langile eta haiek joeten ziren ikastetxe guztietara azterketa fisikoak egitera eta gero sortu genuen webgune bat eta aplikazio bat materialak partekatzeko, bideokonferentziak egin ziren. Orduan, elkarlanean egon gara Frantzian eta Nafarroan, Ipar Euskal Herrian, eta oso pozik gaude zen adituen arabera, emaitzak oso onak izan dira, eta batez ere, prozedura erabilgarria izan daitekelako beste tokietan. Kasu honetan, ikerketa lan honek edo behaketa lan honek zenbat iraundu? Zenbat eraino luzatu da? 2017tik hasi ginenean prestakuntza fasean, 2020ko abendura arte emaitzak aztertzen ari garela. Eta honei dagoeneko bukaera ematen ari diozuen hontan, ikusten duzu edo aurre ikusten dituzue bertze bide batzuk edo esaten zenuen bezala ari jarraitzeko beste modu batzuk? Badaude hainbat irten bide jarraitzeko. Adibidez orain ikusten ari gara txiki kopuru desentek daramatxatela pausoak kontatzeko erlojuak garai honetan. Hor badugu tresna erabilgarri bat jarraitzeko haien osasuna zaintzen eta sustatzen eta kirolaren praktika ere bai. Baditugu hainbat keinu handik ibiltzeko, hauetatik ibiltzeko eta orain guri eragile politikoei tokatzen zaiguna da beste eragileak animatzea eta proiektu berri batzuk sortzea. Aipatu duzun erloju hau, badaude ez, honen inguruko iritzi ezberdinak? Ezberdinak, klaro. Dana monitorizatuta dagoelako, baina beste ikuspuntutik, etikaren ikuspuntutik, datu horiek igotzen baldin badituzu internetera, arriskutsuak dira. Horretarako entzun behar ditugu aditu guztiak dana kontrolpean izateko. Tokatu zitzaigun ere proiektu honetan, aneto proiektuan, nola esaten ziguten ikastetxe batzuetan kezkatzen zitzaiela asunto honek, etikaren ikuspuntua, ze punturaino sartu algaren familia baten ohituran aldatzeko haien otorduak edo produktuak eta bar. Baina ez dakit, nahia dagoenean muga guztiak gainditzen dira. Eta gure prozedura erabat segurua izan da eta pribatasunaren aldetik ez du akatsik ez da arazorik izan. Informazio hau aurrei transmititzen diezue, saiatzen zarete neurrian egiten ez obsesionatzeko ez, egon daitezke kasuak ez, adibidez pausua kontatu eta gaur zenbat egin ditut, atzo baino gehiago edo gutxiago, hori kontrolatzen saiatzen zarete? Bai, eta batez ere modu debertegarri batean, zen azken finean, haiek ikasten dutelako jokatzen. Orduan horretarako ere antolatu ziren mugaz bi aldetako txikiekin egindako topaketak, bai Baionan, Pon eta hemen Larrabiden, Larrabide estadioan, Iruñean.
eta jolasen bidez pues, kontzientziatzen genituen, eta kirolak hurbiltzen genizkien pixka bat jarduera fisikoa egiten jarraitzeko, zen batzuek ja kirola egiten dutelako eta jarduera fisikoa ezberdina, baina beste batzuk daude puntu horretan ez dakitela ze kirola hautatu edo probatzen ari dira eta ez zaizkie gustatzen diziplina batzuk. Topaketa hauen bidez eta hauei esker haien gozamena ikusi dugu eta haien ikasketa egiaztatu dugu. Eta zientzia aldetik ikusten duzu halako ikerketa gehiago egitearen beharra edo gustatuko zitzaizuen zientzian inbertsio handiagoko egitea kasu hauetarako? Batez ere neurritu behar dugulako pandemian sufritutakoa eta ze ondorioak izaten ari dira gure gorputzetan eta gure osasunean. Horretarako erabiliko dugu bai Miguel Indurain Fundazioan hainbat proiektu laguntzeko gizarteari eta eragile ezberdinei, eta hori da bidea, jende guztiari entzutea pixka bat proiektu berriak sortzeko. Ea ala den, Mikel, plazer bat izan da gurea. Zuen fundazioa pixkatu beki ezagutu eta ze proiektu dituzuen ikustea. Urte potente izanen da hurrengoa, 2021 urtekoa, baina horretarako ere fundazioa handitukoa da, orain hautatze prozedura martxan jarri dugu kudeatzaile izateko, 18 hautagaitza aurkeztu dira, honek esan nahi du, interes handia dago fundazioan eta erabilgarria garela, eta jarraituko dugu lanean, baina batez ere entzuten. Nik uste momentu honetan gure gizartean behar dugula, elkarri entzutea eta tresnak eskuragai jartzea. Guk ere hurrengo batean gustora entzungo zaituztegu, plazer bat eta bertze bat arte, Mikel, segi ongi eta animo lanarekin. Mila esker.